Maratoirik inoiz ez pasarik ere ez. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun hurrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Jakin genuen Graxi Etxebe ere bake artisaua zendu zela. HKB eragindu eta utzune askorengan, behin eta berriz nabarmendu da, bakegile nekaezin konprometitu eskuzabala zela. Sarean 11 izan dira bere omenez egindako argitalpenak, ez da harritzekoa egindako lan guztiaren ondoren. Prozesu politikoa bertatik bertara jarraitzen zuen, aldaketan sinistua eta konprometitua. Gaztetatik euskal mugimendu kultural eta politikoan landua. Azken urteotan gaixotasunari aurre egiten ibili arren ere, ez da geldirik egon. Gaurko egunez, Otzaizeko etxean hartuko ditu familiak bertara hurbiltzen direnak. Urkullu lehendakariak konbentzio konstituzional bat eskatu du erabakitzeko gaitasuna garatzeko. Formula berria proposatu du Moncloan urtebeteko epean estatuaren pribilegiotasunaren arabera egitea konbentzio konstituzional baten bidez. Uztailaren 23ko posek estatuaren plurinazionalitatea berretsi dutela dio eta horrek eman duela bide. Nerea Melgoza berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburua eta Xabier Legarreta migrazio eta asilo zuzendaria Lesbosera joan dira Zaporeak elkarteak egiten duen lanak gertutik ezagutzera. Honetan egunetan aukera edukiko dugu proiektua zuzenean ezagutzeko eta bidai hontan aprobetxatuko dugu elkarrizketa desberdinak egiteko jente desberdinekaz, baita Miteleneko alkateagaz, bai kanpamentuko zuzendariagaz, bai Aknurregaz eta beste bertan lan egiten daben beste elkarte batzuekaz. Gero beste alde batetik, azken aldiotan ikusten ari gara zelan han lanean dagozen entitateak gero eta gehiago kostaten datzuela lan egitea eta helburu bet izango da Jaurlaritza moduan babesa emotie Zaporeari. UAGak eta UPAk gutun bateratua egin dute Errioxako Kontseiluko kudeaketa salatzeko. Arabako nekazarien elkarteak eta abeltzain eta nekazari txikien elkarteak gutun bateratua osatu dute euren haserrea salatzeko. Aurten inoiz baino beranduago egin du eta bendimia baino aste bat lehenago mahatsa lurrera botatzea eskatu digu. Horrek zer suposatzen du? Egiten diogula kaltea mahatsari eta uste dugu Konsejo Reguladoreak bermatu behar duela kalitatea guztiaren gainetik. Eta beste garai batean bidali behar zituztela eskutitzak eta baita ere igual hain berandu egiteagatik igual beste era batera egin dezakete. Eta kulturan atzo hasi zen Veneziako Zinema Jaialdiaren 80. edizioa eta irailaren 9 arte zuzendari handien hainbat film izango dira ikusgai mostran. Hala ere aurtengo edizioa Hollywoodeko grebaren itzalpean hasi da, izan ere challenge filmak ireki behar zuen zimenaldia, baina grebaren ondorioz atzeratu egin behar izan dute estreinaldia. Kaixo, eguerdion atzoko egunez jakin genuen Graxi Etxebere bake artisaua zendu zela, HKBa eragin du eta utzune askorengan. Sarean 11 izan dira bere omenez egindako argitalpenak, ez da harritzekoa egindako lan guztiaren ondoren. Prozesu politikoa bertatik bertara jarraitzen zuen, aldaketan sinistua eta konprometitua. Gaztetatik euskal mugimendu kultural eta politikoan landua. Azken urteotan gaixotasunari aurre egiten ibili arren ezen geldirik egon eta gaurko egunez Otzaizeko etxean hartuko ditu familiak bertara hurbiltzen direnak. Bakotxa da! Kutxa gunen aberastasunik handiena zendako zin egin baitiugu eskualegiari bere lekua munduan eta geroan finkatuko diogula. Aintzina, jo aitzina, aurrera lagunak, aurrera!
egiten badut, eta zuk egiten baduzu, orduan bai, guk handi bat egin dezakegula. Bate doluik eta usteot militante bakotxak engaiatu behar duela guai, bururaino ere maiten bakotxak egiten alduela eginez. Nafarroako lehendakariak gobernu berria aurkeztu zuen abuztuaren 18an, baina kontseilari baten zin egitea falta zitzaion ekonomia eta ogasun departamentuko buruarena. Jose Luis Aristi hautatu dute kargurako, baina Espainiako gobernuko ordezkari kargua utzi arte itxaron behar izan du Maria Txibite presidenteak gobernua guztiz osatzeko. Esta tarea la abordaré con cercanía y con capacidad de diálogo porque creo en la facultad y sobre todo creo en la necesidad de llegar a acuerdos. Iñaki Zubijanak Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak Euskal Herriko torturaren praktika masiboa koiunturazko zerbait bezala kokatu zuen eta estatuaren egituratik bereizi zuen honen aurrean Egiari Zor Fundazioak tortura estatu krimena dela erantzun dio, zigorrik gabeko estatu krimena. Gasteizko eta Iruñako gobernuek 5.000 kasu baino gehiago azpimarratu dituzte hamarkadetan zehar. Jasotako txostenetan 20 kondena epai irmo baino ez daude aipatutako 5.000 kasuetarako. Bien bitartean, Torture Journal nazioarteko aldizkariak Nafarroako torturaren errealitate gordina jaso du, bertan Mikel Sotok torturaren fenomenoa Nafarroan deskribatzean eta azaltzen da, sareak egindako lana aztertzarekin batera. Gaur abuztuak 31 egun berezia da Donostiarrentzat, izan ere 1813ko abuztuaren 31an tropa ingelesek eta portugaldarrek hiria erre zuten eta setioaren ostean kale bakarra geratu zen zutik. Egun abuztuaren 31 kalea dena eta urtero gogoratzen dute gertatutakoa. Nerea Melgoza Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburua eta Xabier Legarreta Migrazio eta Asiloko zuzendaria Lesbosera joan dira Zaporeak elkarteak egiten duen lanak gertutik ezagutzera. Elkartearen jatorria eta beste erakunde humanitario batzuen instalazioak bizitatuko dituzte eta hainbat agintarirekin bilduko dira.
honetan egunetan aukera edukiko dugu proiektua zuzenean ezagutzeko eta bidai hontan be aprobetxatuko dugu elkarrizketa desberdinak egiteko jente desberdinekaz, ez? Baita Miteleneko alkateagaz, bai kanpamentuko zuzendariagaz, bai Aknurregaz eta beste bertan lan egiten daben beste elkarte batzuekaz. Gero beste alde batetik, azken aldiotan ikusten ari gara zelan han lanean dagozen entitateak gero eta gehiago kostatzen datzuela lan egitea eta helburu beti izango da Jaurlaritza moduan babesa emotie zaporeari. Nazioartean Txileko presidente izendatua izan ondoren, agindu zituen egitasmoetako bat martxan jarri du ofizialki Gabriel Borikek, Augusto Pinochet burua zuen diktadura militarraren aroan atxilotuak eta gero desagertaraziak aurkitzeko plan nazional bat. Que representa agotar todos los recursos necesarios para que los detenidos desaparecidos y ejecutados, cuyos cuerpos aún no son encontrados, puedan descansar en paz. Mientras ellos nos sigan faltando, Chile está incompleto. Los bravos compañeros, ¿dónde están? Caídos en mazmorras, sepultados, torturados por las garras de traidores. ¿Dónde están? La mano del verdugo está en la sombra, golpea al pueblo y mata oscuramente. La vida de los héroes de Chile se escribe en el peligro clandestino. ¡Alerta! ¡Que vienen los cuervos de muerte! ¿Dónde está? Atzo arratzaldean kontzentrazio batek bildu zuen Burladako herriko plaza duela 2 aste herriko festetan izan zen eraso sexista salatzeko. Bortxaketa gizonezko batek egin zion adin txikiko bati etxera sartzeko zegoenean. Burlatako herriak irmoki salatu du gertatutakoa eta kontzentrazioan emakume jasaten dituzten indarkeria mota guztiak desagertarazteko neurriak ezartzen jarraitzeko eta indarkeria horiek prebenitzeko eta desagertarazteko aldarria egin dute. Adingabe baten sexu indarkeria gogor gaitzesten dugu. Kalea, gaua, eguna, jaiak, pertsona guztien gozamenerako dira eta ezerk ez du justifikatzen emakumeen askatasuna eta segurtasuna galtzea. Gasteizko udaleko berdintasun zerbitzuak 76 jarduera antolatu ditu irailetik maiatzera. Badakizu zein den zure lekua lelopean aurkeztu da jabetze feministarako eskolako programazioa. Irailetik maiatzera emakumeen etxean zein Arabako bestelako leku batzuetan izango dira.
Zerezana izaten ari da bestalde Hondarribiko alardea, gaur 8 izango da, baina horren atarian desfile bateratzaileko bandako partidei parekidetasunaren aurkako agiri bat sinarazi nahi izan diete. Alardearen parekidetasunaren aldeko urratzen bat egiten badute, gainera konpainiatik kanporatuko dituztela jartzen du dokumentuan. Gaur 8 izango da Hondarribiko alardea eta horren atarian Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak alarde parekidaren aurkako agiri bat sinarazi die bere konpainiako kideei. Gainontzean kanporatu egingo dituztela ohartarazita. Sare sozialetan zabaldu da dokumentu hori eta guztion alarde elkartetik erabat gaitzetsi dute. Oharrean esaten da alardea iraganekoek utzi zuten moduan soilik ulertu behar dela. Alegia emakumeek soilik kantinera gisa parte har dezaketela ulertzea ezinbestekoa dela Hondarribiko alardeko musika banda elkarteko kide izateko. Horren kontrako edozen ekintza jasoz gero berehala kanporatuko dituztela jasotzen da dokumentuan. Hori onartezina da guztion alarde elkartearentzat. Onartezina dela diote edozen hondarribiar alardetik baztertuna izateak, genero berdintasuna ez errespetatzea eta pertsonen ideia eta sentimendu aniztasuna ezbaian jartzea. Jokaera honen aurrean beldurraren bidea sustatu nahi izateagatik udalak esku har dezala eskatu dute guztion alarde elkartetik. Gogoratu behar dugu alkatetzan aldaketa izan dela justu aurten Hondarribian. Ahotsan ez dago orain indarrean, urteetan eajota egon denean. Ildo horretan Ahotsanitz plataformako Igorren Paran elkatearentzat bere lehen alardea izango da datorren asteko alkate gisa. Eta aintzat hartzekoa da urteetan jeltzaleek alarde tradizionala babestu dutela eta ikusteko dago udal gobernu berriak alarde parekidari harrera egiten ote dion aurtengoan. Jakina da aldarri parekidaren alde jeltzalek ez bestelako jarrera izan duela plataformak. Jaizkibel konpainia parekidari esaterako urtero egin dio harrera, eta aldaketak espero dira aurten. Irailaren 8 egingo dute alardearen desfilea eta urtero legez Jaizkibel konpainiak alarde parekide baten alde desfilatuko du. Kafek Beasaingo 3 pabelloi itxi ditu aldi baterako amiantoagatik, izan ere pabelloi bateko teilatuan desmuntatzeko lanetan amiantoa agertu da, hala zuzendaritzak erabaki du, bertako 200 langilek lanera ez bueltatzea, zuzendaritza kontrakoa jakinarazi arte, langile batzordeak enpresaren kudeaketa kritikatu du eta arduradunak kargua gabetzeko eskatu du. Kafek Beasaingo 3 pabelloi itxi ditu aldi baterako amiantoagatik. Izan ere, pabelloi bateko teilatuan desmuntatzeko lanetan amiantoa agertu da. Hala, zuzendaritzak erabaki du bertan diharduten 200 langileak ez direla lanera itzuliko zuzendaritzak kontrakoa jakinarazi arte. Enpresak adierazi duenez, nabe horitako batean sabaia kentzeko lanetan amianto kopuru oso txikiak aurkitu dituzten arren, 3 nabeak ixte erabaki dute, badaezpadako neurri gisa. Garbiketa lanak egiten ari dira Osalan laneko segurtasun eta Osasunerako Euskal Erakundeko lantalde espezializatu batekin batera. Langile batzordeak prentsa oharra zabaldu du eta bertan enpresaren kudeaketa kritikatu du. Eta eskatu du segurtasuna 100% ziurtatu arte langile bakar bat ere ez dadila bere lanpostura itzuli. Eta galdutako lanegunak osorik eta langilei inolako kalterik eragin gabe ordaintzeko. Osalanen utzikeria ere salatu du. Horrez gain batzordeak azaldu duenez, beharginek asteartean jaso dute etxera joteko agindua. Naiz eta enpresak egun batzuk lehenago detektatu amiantoarekin kutsatzeko arriskua zegoela. Hala, sindikatuek arduradun nagusiak kargu gabetzeko eskatu dute. Uribe Kostan pediatriako zerbitzu duinak exijitu dute, izan ere Gorlizko eta Plentziako hainbat gurasok salatu dute, euren herrietan eta Barrika Lemoizen dagoen pediatria zerbitzuaren prekaritatea eta egoera horren aurrean osasuna arriskuan jartzen duela ohartarazi dute. Uribe Kostan pediatriako zerbitzu duina exijitu dute. Izan ere, Gorlizko eta Plentziako hainbat gurasok salatu dute euren herrietan eta Barrika Lemoizen dagoen pediatria zerbitzuaren prekaritatea.
eta egoera horrek haurren osasuna arriskuan jartzen duela ohartarazi dute. Urteak dira zonaldean pediatria zerbitzua bermatzen ez dela, osasun sailak ez dituelako medikuen oporraldiak betetzen. Gainera, afera areagotzen da udan, udalerriko biztanle kopurua biderkatu egiten baita. Horrez gain, bere garaian, Osakidetza pediatriako zerbitzua kentzen saiatu zen Plentziako ambulatorioan, baina herritarren presioak eta mobilizazioek eragotzi zuten. Eta oraingoan, gertara batek zerbitzuaren gabeziak agerian utzi ditu. Abuztuaren 24an, ama bat Gorrizko osasun zentrora joan zen 3 urteko semearekin, eta pediatrarik ez dagoenez, erizain bat arduratu zen adingabea hartatzeaz. Erizainak hipoglusemia diagnostikatu zion eta azukrea eman zion, baina atzerako bidean adingabearen egoerak okerrera egin zuen. Hortaz, Plentziako ambulatorira joan ziren, une horretan alternatiba bakarra zelako. Urdulizko ospitaleak ez baitu pediatra zerbitzurik, eta ez zuten Gurutzetako ospitalera iristeko denborarik. Larrialdiko tratamendua eman zion aurrari eta egonkortu zenean, Gurutzetako ospitalera eraman zuten. Gainera, alta txostenak jarraipen pediatrikoa ezarri zuen hurrengo 2 egunetarako, baina lehen azaldu bezala Gorrizen ez dago pediatrarik orain, irailaren erdialdera arte ez baita lanera bueltatzen. Halaber, gertatutakoa ez dela salbuespena nabarmendu dute herritarrek, eta horregatik protesta eta prentsaurrekoa egingo dute ostiralean. Kazetaritza bertatik bertara jardunaldietan Ukrainako gerrako emakumeen istorioak protagonistak izan dira. Ura iturraldeek emakumeen istorioak Ukrainako gerran azaldu ditu argazkien bitartez. Argazkilariarekin izan da Gasteizko lantaldea eta bere proiektuen eta esperientziaren inguruan mintzatu da. Lehenengo proiektua da Bika, da nire lagun Bika da protagonista, beha Kiefen bizi da, baina bere familia bizi da Ivan Kifen. Orduan, Ivan Kif okupatua egon zan, hilabete batez. Orduan, ni Bikarekin bidaiatu nun bere herrira, ikustean nola gelditu zen guztia, okupazioaren ondoren. Eta bigarren gaia, ez daukala zer ikusi, baina gero egia da, naztu egiten diela bigaia protagonistak elkarre zautzen dialako, da haurduntza subrogatuari buruz Ukrainian, ez? Nola gerratean ez da gelditu, bikoteak juten dira, beraien umen bila, eta horri buruz, Kiefen egon nintzen, agentzia handinak daukan klinikan bertan. Gestantekin izketan, zuzendariarekin izketan, eta bar. Justu nion nintzanen, iritsi nintzanen Leopolisea, etzun ematen gerra zehonik ez dara, ez? Dena kontzertuk, dena niritsi nintzen, eta esan dut hau zer da, ez? Sirena jotzen, jendeatzen ez da moitzen, orduan netzako izan zen oso txokantea, baina gero kontuatu nintzen, beraiek arriskua ikusten ez dutenen aprobetxatzen duela atope. Esperientzi bezala oso, ez dakit, unkigarria ointzitzaiten nahi dena. Deban iraiaren 6-tik 9 Anima Deba Festivalaren 16. edizioa izango da. Jaialdian 1.457 film izango dira, 83 herrialde ezberdinetatik jatorritakoak.
Kirolari helduko diogu Donostiako Kontxako Banderaren lehen zailkapenean Orio izan zen atzo askarrena. Igandean izango da norgehiagoka eta bertan arituko dira Orio, Arraun Lagunak, Tolosaldea, Zumaia, Hondarribia, Ibaika eta Kaiku izan ere Txapela eta Kabo aldaiatik kanpo gelditu dira. Sosketa egina da jada eta lehen txandan Ibaika, Orio, Zumaia eta Kaiku arituko dira. Osasunak gaur Konferentz Ligaren itzuliko partidua jokatuko du Brujasen, milaka zaletu baino gehiago hurbilduko dira, baina nafar askok telebistan ikusiko duten norgehiagoka. Joaneko partiduan Osasunak 2-1 galdu zuen Zadarren eta beraz ahalegin berezia egin beharko du etxetik kanpo partidua irabazteko. Ikus dezagun nola dauden zaletuak Iruñan. Oztopoak oztopo, Osasuna Konferentz Ligan dago. Eta orain, bueltako partidua tokatzen zaio Brujasen kontra. Zer egingo ote du? Galde diezagun iruindarrei. Uste dut ez, lan egin behar dudalako, orduan ezinezkoa da nire. Ez. Ez zaigu gustatzen asko futbola. Guri gehiago pilota. Bueno, ikusiko dut, baina beste gertatzen den. Aurteina ikusi dugu ez dakigula ze pasatuko den inoiz. Gero ere bai, bigarren mailako desagerpen zorian egon zen momentu hori, eta orain berriz gaude ja Europan, eta ni uste dut egingo dugula, erremontatuko dugula. Bueno, Osasunakoak gara, ni bai. Bai, agian bai. Nik ez. Beste bai, nik uste dut baiet. Bai, ikusiko dut lagunekin. Ikusiko dut. Rojilloa naiz eta ikusiko dut. Bueno, espero dut bai ez, 2-1 eta 2-1, utz eta 2, eta urrengoarako. 3-1. Bai, 3-1. Lagunekin barren batean, edaten eta festa giroan. Pues agian galdu eta gainera Brujako jendeak aserratuko da, edo ez dakit, irabazten badu aserratuko da eta egongo da arazoak, nik uste dut. Nik uste dut irabaziko duela bat huts, eta horrela, eta penaltitan irabaziko dugu. Lagunekin, elkartean ikusiko dugu eta espero dugu erronda pasatzea. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte. Claqueta.